Eta hitza hitz, hemen daukagu Izaskunde Cerro, ze moduz? Oso ondo, oso Ondo, ondo. ez da eguraldi egokiena gaurkoa, baina bueno. Ja, baina. Bueno, gonbidatuko zaitu hasieran gutxienez hitz egiteko Urduñako asteburu musikatuei buruz, ze Bai, jadanik egin duzue bat, ez? bai, Ze bai. moduz joan da? Oso ondo, oso ondo. Ostiralean hasi zen eta jende pilo etorri zen. Hiru talde egon ziren, oso desberdinak haien artean eta bueno, hiru tabernak topera. Mhm. Orduan super ondo eta gero larun batean ere goizean, bueno, osea 8 maio bezala, osea hori zen gainera putxerak egon ziren ere, orduan jende guztia Sinertzia bat egin zenuten, bai, gastronomia eta musika. bai. Eta gero arratsaldean Palestina eta Euskal Selekzioa futbol partidua zenez, geunden pizka bat abersi jendea ez, Norbait geratuko zen edo ez? claro, baina geratu zen, jende pillo, orduan oso ondo, osea, gaude superposi. Eta igandean ere oso giro polita, egun osoan, Mhm. así que valorazio oso positiba. Bai. Eta asteburu honetan egingo duzue bigarren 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 txanda, bai. asteburua, ez? Bigarren Bai, txanda ze daukazue? Zein da menua asteburu honetarako? vale. Ostiralean, gauean egongo dira hiru talde, hiru tabernetan. E, eta hori, denengoa izango da kubaneo pizka bat. Mhm. Gero beste talde dira rock eta abeslari adibidez da, osea, dauka 85 urte, Wow. telita, baina da ikusteko, eh? Mhm. Eta gero gauez Amnesian The Smoke Dealers egongo dira. Aha. Hasieran not taldea, Bai, Urduñako kideak ditu, bai, baina kide bat dago gaixorik orduan, bueno, aldatu dugu taldea, baina beno, oso ondo. Agripearen ondorioz. Ez dakigu, baina hori, bai. Eta gero larun batean desberdina da, larun batean musikari guztiak ateratzen gara kalera, Mhm. instrumentu batekin, eta kaletik goaz jotzen, kantatzen, eta urten egongo dirare tablon taldea gurekin, Mhm. dinamitatzen kaleak, eta gero baskari bat daukagu, Mhm. musikari guztiak, eta gero bazkaldu, eta gero jam session Romulo Tabernan. Romulo tabernan, bale. Bai. Eta igandean zeo zer geratzen da, edo ja Ja, horrekin igandean, lasai, igandean, bueno, igandean jainkoa plazan bezala hartuko dago, duzu atxedena, eh? edo jainkoa bezala hartuko duzu atxedena igandean, edo Bai, atxeden pizka bat, bai, eske, joe, gaude ja, baina plazan egongo dira, bueno, la banda uste dut, banda Santa musika, bai. Cecilia eta Plankton haiekin. Ah, bai, Urtero, egiten dute kontzertu bat, igande goizetan, eta, eta listo, eta ja maitzen da dana. Mhm. Bueno, Eta da, igandeko menua ere gogorra, ez? oso, Indaba polita batzuk da, ere, bai, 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 agian, bai. Plankton nahiko, ez? Bai, Nahiko proiektu bai, arrakastatsua jo da, da, eta bandarekin ikustea, pues, ere ikusteko da. bitxia Bai, da. bai. Eta, bueno, aipatu duzu ez, eskaintza nahiko agian apur bat egituratzen duzu errokaren inguruan, baina gero badaude, pues bakarlariak, musika Bai, latindarra, ere, bai, daude, osea, bakarlariak, duos, eta estilo desberdinak dira. mm, Osea, beste egunean egon zen elektropunk, egon ziren bertsoiak, egon zen pues, rock, blues, country, denetarik, eta talde bat, zutegi tabernan jo zuten, e, White Carter, mhm, eh, musiken eskolakoak, aha, osea, bai, hori izan zen, osea, un descubrimiento dira gazteak, mhm, baina, bueno, ja, profesionala, kale osoa bete zen. Ez que hori izan zen como un boom, osea, bai. ez genuen espero, eta, Eta ze musika descubrimiento. mota egiten dute, hauek? Eh, Egiten dute bertsoiak eta gero bere Abesti temak ere, propioak eh? ere, Bai, egiten ari dira, baina oso onak eta eta gazteak ikustea horrela jotzen, guretzat izan zen como, buah, hasta ganas de llorar se te ponían. O sea, Mhm, oso polita izan zen hori. mhm.
Eta nola hautatzen dituzue talde hauek? Ez dakite nolako Liborio elkarteak antolatzen du hau, ez dakit bai. kide bakoitzak hartzen duen talde bat deitzea, edo nola egituratzen duzue hori? Hasten gara bilerak egiten, pues urrian, bueno, edo irailan, eta pues hori, hitz egiten dugu gure artean, osea, lehenengo zenbat taberna egongo dira, pues batzuk iristen dira, jo que se. Eta gero hori, tabernaren arabera bakarlaria izan behar da edo talde handia. Eta gero, bueno, Instagram webunean Mhm. talde asko iaz idatzi Idatzi ziguten, dizuete. oie, gurekin kontatzeko Mhm. hurrengo urtean, eta hori begiratzen eta hori, pues, erabiltzen dugu. Mhm. Eta saiatzen gara talde berriak ekartzea. Mhm. Daude batzuk dira klasikok, pues, yo que sé, Ja, baina eta bat edo bi, baina saiatzen gara pues, talde berriak ekartzea. Mhm. Eta Eta hori. gogoratzen dut egin zutela dokumental bat, ez, Urduñan, Bai, ez, la Bizkaiko Memphis de Memphisa, Bizkaia, hori da. bai. Ze dauka Urduñak, herri txikia izanik, ez da sekulako herria, musika giro hori izateko. Musika giro esan nahi dut, musika taldeak daude, baina gero musikariak zaudete, ez, Hau elkarlanean zaudete orokorrean. Ez dakite zergatik hau Urduñan eta ez beste leku batean. ez dakit, osea, eske musikari asko da, gaudean. Mhm. Ez dakit zergatik, osea, beti egon dira musikari asko, eta Ba, eta, bueno, mm, baina ohitura daukazue bai, batzeko, beste leku batzuetan badaude musikariak, baina baina ez batzeko dute, eta batzeko ohitura ja, ez eske hau hasi ginen egiten 14 urte, ja, Mhm. 14 urte daramagu. Hori, alondegian hori ireki zenean, pues Mhm. zeunden los locales, hori. Bai. Orduan, bai, lehen Santa Cecilian egiten zena da, pues beti banda edo korala edo Mhm. zerbait Bai, berezia egiten, txistulariak eta edo hori. Eta, claro, kolektibo Liborio sortu zenuten edo. sortu genuen, eta bai, udaletxean eskatu ziguten, oie, zerbait egin nahi baduzue, jo que se, pentsatu zer, pues, zerbait egiteko, musikaria garenez, eta hasi ginen, venga, pues, poteo musikal batean, nola, Mhm. o sea, como una cosa, Hastea bera. a ver, Mhm. eta, bueno, 14 urte Bederatzi hauetan aste buru. hori handitu da, pillo, Mhm. eta, bueno, pues, Eta zure ja, kasuan, zu ere musikaria zara, bueno, jende bai, asko agian ere ezagutzen zaitu, pues, dantzaria ere bazarelako, baina bai, orain hitz egingo dugu musikaren inguruan, proiektu nahikotxo izan dituzu azken urteotan, bai. ze daukazu esku artean? Orain, bueno, alde batetik nago loratuz proiektua, osea, hau da nire proiektu, eta, bueno, piano eta upadak bezala, Mhm. dira nire abestiak, eta, pues, abesti bakoitza da soinu banda bezala, eta, pues, hori beste artistekin nire abestiak aurkezten ditut. Mhm. Eta, bueno, egin nuen aurkezpena antzokian ekainean, eta, bueno, nire asmoa da aurkeztea ere, pues, Laudion edo, baina denborarekin, Batzarrez. bai. Eta gero, beste aldetik nago orain Mario Malatestarekin, Mhm. bera kantautorea da, bueno, dauka bere taldea rock egiten duela, eta gero kantautorea da, eta oso letra biziak idazten ditu. Orduan, pues, elkartu gara, eske nire proiektuan bera bi abesti Mhm. egin zuen, eta orain, pues eso, elkartu gara biok, eta bere letrak nire musikarekin Mhm. Eta hori da egiten disko dugu. bat egiteko edo Bai, manaldiren bat egiteko. egin nahi dugu disko bat, Mhm. eta izango dira hori, olerkiak, bueno, olerki bezala dira, nire musikarekin, eta beste batzuk gitarra, piano eta bera kantatze. Mhm. Baina bai, asmoa da diskoa grabatzea, bai. Mhm. Eta gero bai Eta gero duzu, burbuiak, hori da, burbuiekin burbuilak ere, taldeak ere. noski, orain gaude pizka bat, pues eso, Bai, atxedentxo bat bai, hartzeko. atxeden, baina nahi dugu ja urtarrilan astea berriro kontzertuekin, Mhm. eta gauza berriak egiten. Mhm. Hombre, burbuiak. Bai. Eta zer ematen Eta dizu proiektu bakoitzak?
Ez dakite zure sormena esploratzeko bidez berdinak dira, edo jendearekin batzeko, edo zure zaletasuna da, eta hortik, ez dakit nola egiten diozuna horre proiektu. Zera portatzen Bai, ditez. hori da, zer ematen dizute. Bueno, burbuiekin gustatzen zait pilo, eske da lauron artean, orain gara lau, improvisatzea, osea, es un poco locura, baina oso antzekoak gara laurok, eta ondo pasatzea, eta gauzak, pues, hori, Sortzea. sortzen. Eske gustatzen zaigu pilo. Mm. Gero, bakarrik nagoenean da pizka bat desahogatzeko. Mhm. Bai, Bai, apur bat. Bide emateko barruan duzunari. bai, osea, sentitzen dut gauza bat, beti esan dute, osea, sentitzen dut gauza bat eta jo behar dut. Osea, batzuk mendira doaz, edo beste batzuk, jo que se, lau grito, eta ni piano jotzen dut. Orduan niretzat da, como, Mm. bizitzea, osea, ez da, Bai, ez bide bat. orduan egiten dut, eta, pues, ya de paso, pues, Mm. orkesten dut. Eta gero Eta daukazu. Mariorekin ere, eske Mario da nir bezala, osea, beti dago letrak egiten bere burua, osea, beti dago eta batean bidaitzen dit letra bat, beitu, eta ni, orduan jotzen dut, eta listo, osea, ez dugu ensaiatzen eta zer, Mhm. ez? Osea, prestatzen dugu horrela, osea, bidez. Bueno, no. Bai, Baina ez honetan, egongo zara, suposatzen duzuk ere parte hartuko duzula, kaleko jam session horretan, eta gero Romulo egingo zuen jam sessionean, ezta? hori, han bai, Eta eta hor ze musika mota joko duzu edo... lo que surja. Lo que surja. Han, azkenean, igotzen gara, pues, denok Bai, denok batera nahastuta, eta... osea, que lo que surja. Pues, adibidez, iaz, eh, iaz, emakume talde bat igo, osea, prestatu genuen lau edo bost abesti jam session egiteko, ilargi moreak, osea, jarri genuen hasta nombre. Eta egin genuen 3 bertsioiak edo lau, Mhm. baina urten, osea, ezinezkoa izan da geratzea, bakoitza dauka bere Kompromisoa. gauzak, orduan improvisatuko dugu, a ber, Mhm. improvisado, osea, Ondo, baina, bueno, baina izan daiteke jazz, izan daiteke pop, izan daiteke rock, izan daiteke lo edozein. que salga, osea, bai, benetan. Eta ja, amaitzearren, noiz abiatuko da, zein ordutan abiatuko da kale jira hori, eta zein ordura arte egongo zarete? Kale jira izango, osea, ordu terdietan, Mhm. kedada izango da X aurrean, X Bai, taberna bai. aurrean, eta egongo gara hortik, eta gero bazkaitzera joango gara 3 terdietan. Mhm. Eta gero jaun sesion 6etan, 6 terdiak, beti, Eta hor ez dago mugarik, ez? hoi ez dago mugarik, ja. Hor da, ja, hasta que el cuerpo aguante. Oso. Bai, Bale, eta hori. mil eskerrik asko, hau Zuei, guztia kontatzegatik, eta sorte asko eskerrik asko, eguraldiarekin, sorte handia eskerrik asko. termonologiarekin eta hotzarekin eta bar, eta ea jende asko hurbiltzen den. A ber, mila esker. Zuri. Venga, Eta onaino gaurko saioan genuena, azalera gogoratu urrengo ostegunean itzuliko da, ordu batetan, nola ez, aiaraldea.eus webunean izango duzu ikusgai, eta alaber izango dituzue ikusgai, hainbat eduki eskualdeari buruz, eta egunerokotasuneari buruz. Gogoratu, asteburuko agenda ere badaukazuela jasota aiaraldea.eusen, eta baliatu, alik eta gehien zukutzeko egun hauek. Mila esker eta hurrengo astera arte.